Nagusiak Arkote lehenengo kaletik, Arkotea 2. kaletik, Ondarrube 3. kaletik, Itsasoko 14. kaletik eta Mundaka 2. kaletik hartu estatxa. Batek ekarrita bide gurutzeko kanta batek bizmindu gordinetan errebuz bakar dadetik salban ezazu jauna salban ezazu jauna Salvana, ezazu jauna Eramai etxe aurrean haren soinekua haizeak dantzan dara belgoxu nire oroimeniak baina zure estoko goiz batian Gozoa dute eto zueta eta urruti eraman Besoartetik kendu zidaten eta urruti eraman Zontziak Afrikako kostaldetik Itxasoz bestaldera Mississippi goa Oiniutzek nagu Eiun nabarrotzontzan Urloitxuak gero eta Gorago azten jauna Gerriraino murgildu eta gero Ozekin loitxuetan Ozen nagoen zutan dut Odolaren oiua Odolaren oiua Odolaren oiua Ozenago Entzuten dut orain
36, 336, Ondarrube, 332, 332, Itsasoko Ama, 37, 327, Mundakabe, 40, 340. Boa, algo para beste bat. Hasita. Ordu bi. Tabernako jukebox argituan jarri ditu txanpon be Badi holik eman berri dizkit irribar erduri batekin Irribar erduri batekin Galduta da biolare sonik Bakarik topatu ezinek Maitasunak eskuartetik iaz Egin zion egunetik Egin zion egunetik Kantu bana beraz laguna Ageri arazita Ez dutuko mundu hori Berreskura ditzagun Galdutako hoiek berriz Jarritako lehengo kantuak gogoa bernarazi dit Bigarren airian zegoela akordatu nahi zurekin Akordatu nahi zurekin Nonda orain lilura ura Ageri arazita Eskutuko mundu hori Berreskura ditzagun Galdutako hoiek berriz Garai bateko desio zapuztuak Haien atzen ikusi ditut Badik holi zeruetan zarenak Baitere jukebox arruntan Diroroipenak bezain bizirik Zaude gaur bakartietan Zaude gaur bakartietan Bakia topa dezazula Ageri arazitza Bigarren ziagugako denborak, Arkote B, 740, 740, Arkotea 747, 747, Ondarrube 737, 737, Itsasoko Ama 728, 728, Mundakabe 801, 801. Berreskura ditzagun Galdutako hoiek berriz Berreskura ditzagun Ageri arazita
zuen hurbiltzen, jauregi zaharren guratuta nola alai datozen. Karrika ilunetan kantari, gauaren trompeta eztiak, piztuta dituzu dagoeneko festaren espirituak. Azale zera bat mudatuta aingeru eta kerubinak. Pizti esnatu berri bat, dirudi gaur gure hiriak. Ragtime kabaretia, zure zainako gautzora garri hontan. Ragtime kabaretia, Belma hemen zure zain. Hemen nago, baso beterro neusen, dantzatokian begira. Izerdi eta tesiuak azal borrokan hasi eta nola behuntzen dituzte. Dantza ezin tentagarriagoak, nire alburra barre algara artian gonak erdi jasotan. Neskatxa lotxak gaben azpantzen izkiote elkarriez. Hirugarren ziagoako denborak Arkote B 11:33, 11:33, Arkote A 11:43, 11:43, Ondarru B 11:30, 11:31, Itsasoko Ama 11:10, 11:10, Mundaka B 12:02, 12:05. Noiz etorri zainagoela, Ragtime kabaretia, Mardi Grasero hontan. Soineko gorriz jantzitako Uta halai bat da iria. Hei Belma, eder galantori retzaitegin luzia, zeure zain igarotakonean begira zure ingurua. Hiri hartutako aizia, nola kutsatu duen goitik bera. Oazen ba, eskutuko maitale ieskorren antzera. Dantzari etengabe dabilen harima multzo tardera. Belma dantzatuz gau usua, Figaro dezagun lazpana. Ragtime kabaretia, dantzan egin dezagun gau osua. Ragtime kabaretia, Mardi Grasero hontan. Ragtime kabaretia, dantzan egin dezagun gau osua. Ragtime kabaretia, Belma gora bihotza.
Azken txandako denborak Arkote B 15-26-19, 15-36-19, Arkote A 15-48-43, 15-58-53, Ondarru B 15-18-13, 15-38-13, Itsasoko Ama 15-17-95, 15-17-95, Mundaka B 16-50, 16-30-54. Azken txandako populazioak Itsasoko Ama B lehenengo kaletik, Ondarrua bigarren kaletik, Bermeoa hirugarren kaletik, Zierbena laugarren kaletik eta Mundaka bosgarren kaletik. Estas tripulaciones Hogei segundo. Gauzako kardiranean erremediorik gabe biztu boi dut irratia Ezagunen eske distantzia luzian Ez dira lokutoriak behar ditsudanak Ez eta kantu zerrendak Ez eta eguraldiaren partia Baina Elvis Presley adibidez Blue kantatzen Larun bat gaueko irratz Saio galuren bati Kadilak zuri batien Dihuazten lastan Isil hauek balira Zure bihotz txipi hori ikutzeko gauza Urrela lortuko aluke Berriz ere ikustia Mila koloretan dantzan Zure begietan zubizi hori piztuta Orduan Elvis Presley adibidez Blue Moon kantatzen Larun bat gaueko irratz Saio galduren bati Zer gauean entzun dizunez zeundela kaletan Ibiltzeko goguz nekatuta zeundela Zerruan ez dakit nola Kantu honen bitartez ez bada Indar berrituko hote zara Elvis Presley
bigarren Klaugako denborak, Itsasoko Amabe, 7:36, 7:36, Ondarrua, 7:24, 7:24, Bermeoa, 7:56, 7:56, Zierbena, 7:23, 7:23, Mundaka, 7:41, 7:41. Bidali dizkidazun azken mezuetan, antzeman dizut alako etxipen bat, ez dena mintzo berba jakin garbietan, ez dena ageri inon idatzitan. Ezagutu zintxudan garai bizia hietan, zinan uda berri bete betian. Orduan zenion eskura zenitxuela, bizitzaren sugan izan duten grinak. Baina hitzak hartzeko moduak ez du erakusten zeinena. Ahaztu alditxuzu non dauden altxorbide sekretuak. Eta erantzuten ari nintzen une berean, pentsamendu batek harrapatu nau, ohartu gabe zuri daztera jarrita. Nire buruaz ari ez zutena izen, besteak urte gure galerak islatzen dituen ispiluak. Ahaztu alditxugu non dauden altxorbide sekretuak. Hirugarren Ziabogako denborak, Itsasoko Amabe, 11:44, 11:24, Ondarrua, 11:02, 11:02, Bermeoa, 12:03, 12:03, Zierbena, 11:05, 11:05, Mundaka, 11:32, 11:32. Batean nago, arresian eserita, ibaian gora detxut,
bertan garbiago bestietan ez dago beriztarik bietatik zein honena eruan garri hauak dira lagunarekin zamak bide luzea norberak beria Ay, podrás tener esto ya detenido la ley. Sí, sí, vale, ahí es que de caso. Eta hau hautzek amaitzuten da, honek hartzen zizen amaitzuten. Bai, listo. Vale, Berto, bueno, arte, bai, agur. Azken denborak, Itsasoko Amabe, 15-22-01. Ondarrua, 14-43-83. 14-53-83. Bermeoa, 16-19-27. 16-19-27. Ziermena, 14-55-56. 14-55-56. Mundaka, 15-42-30.